Novela honek ez du narratzailerik, da hori da ikuspuntu tekniko batetik, behar bada zabarri nabarmenetariko batez. Oda, gauzak zuzenean ikusten ditugu, bai? Barrasiosak gauzak zuzenean aurkezten dizkigu. Eta, kapitulu batzuetan hori pertsonaien arteko elkarrizketen bidez egiten du, gazte batzuetan, adibidez, Pantaleonen emazkia gidezitako gutun bat bidez, gutun luze bat bidez. Gazte kapitulu batzuetan txosten militarrak ikusten ditugu, Pantaleonenak edo Pantaleonen agintarienak edo berze kapitulo batean irratsaio bat ikusten dugu edo irakurtzen dugu, parte batean egunkari bateko ale bat. Horrek nahi du, ikasi kapitulo bat dutzen estilo diferente bat dago da. Eta hori zuzenean ikuspuntzik nahiko txarra da. Ze, estilo jakin batera ohitu orduko, urrengo kapituloan ja txipa aldatu dela, eta berriz ere, bueno, nola, zerotik hasi behar duzu, Bartzelako esaldia, Bartzelako estiloa, Bartzelako iztegia duzulako aurrean. Eta horrek zailu egin du pixka bat ere lan. Gero, claro, erdaraz dago, Euskaldun berri nahizan aldetik, erdakun peto-petoa ere banaiz, eta beraz erdarekin ez dut inolako arazorik, baina Peruko erdara da. Nahiko diferentzia, ez da hemen erabiltzen duguna. Eta alde horretatik badira, hola, Peruko solas batzuk, hitz batzuk, nahiko berezia. Gainera, gero, jakin izan, bueno, jakin dut, ba, Peru alde horretatik bi zatitan edo banatzen dela, kostaldea, mendia eta oiana. Eta hemen oianeko, berdara du, oianeko, Peruko oianeko horretia. Bara. Ni, bueno, suerte handia izan dut eta hori beti kontatzen dut. Nere etxe ondo kokindegi batean, Peruko andre batek joan egiten. Eta ari galdetzen dizkien gauza honi. Haizu, eta hau, portaros como se bebe txunbeke. Se ve chumbeti con izarra. Ah, bueno, aquí portase muy bien. Pero guachafitas, o izarrekin, bueno, no, un día izan ditón guachafitas, dira guachafitas. Baina internet enbideatu eta kursi,